Landazegik, 100 urte betetzen ditu eta hori ospatzeko gaude gaur hemen. Asko eta asko izan dira urton, honen inguruan antolatu diren ekintzak. Beti ere hezkuntza eta kulturari lotuak. Asko izan dira ere, gurekin egon diren pertsonak, Landazegik merezi duen urte betetzea eta omenaldia izan dezan. Felix Lindaresek zinemari buruz hitz egin digu, Bernardo Atzaga literatura munduan murgildu da, Alberto Iñurrategik kirola izan du gai nagusia. Antzon Irustak haurtzarora eraman gaitu bere ipuinekin. Josi Sierrak burua freskatu digu memoria historikoarekin, pirritz eta porrotzeekin ere euren historien pertsona izentitu gara. Eta euskal kantuak ere bere lekua izan behar duela pentsatu dugu. Hori zera gaur hemen entzun eta disfrutatu ahal izango duguna. Kantari gazte hauen eskutik. Leirek ETB-ko bigira programan ere parte hartu du eta gaur bi kantarekin datozona. Zehazka eta Agur Maria. Iker eta Leire Elustondo. Zehazka latzada, berdin zain.
naiz natura guztia, zehazka utza.